zuei. Ezagutzen al nauzue. Ez? Harritzekoa. Txuf trena naiz. Bai, txuf trena. Inguru honetako trenik ezagunenetakoa. Txuf. Zenbat lan egin dudan. Jende zaharra eta gaztea. Aurrak eta amak. Aitonak eta izebak nerekin egiten zuten, egin behar zituzten bidai guziak. Lehen oso pozik bizi nintzen, baina behin pasap zenarekin oso triste jarri nintzen. Itxaropen ez beterik negoen egun batean, berriro ere zaz, dena ilun ikusi nuen. Baina tristura hori postazunean bihurtu zen, pentsatzen nuena egitea ausartu nintzenean. Hau korapiloa. Ez duzu
zuetutik ere ez ulertu ez alda? Esplikatuko dizuet. Dena, udaberriko goiz batean hasi zen. Ni goizero bezala trenbidean nengoen, geltokiko bi langile inguratu zirenean. Oso fuerte hitz egiten zutenez, haien elkarrizketa entzun nuen. Tomas! Bihar lokomotora berria abiatuko da. Azkenean, bazen garaia. Eta zer egingo dugu txuf-txuf trenarekin? Zer egingo dugun? Nahiko lana egin du. Ez alduzu uste. Jendeak gero eta presa handiagoa du eta txuf-txuf jatorra da baina motela. Ui. Ura izan zen zartada. Nere azkeneko bidaia dirudienez egina zegoen. Ez nintzen gehiago itxasertxetik pasatuko. Ez da zulo beltzen ura barrenetik ere. Eta arnazari gabe usten ninduen aldapa ura, ez nuen gehiago gaindituko. Berriz ikusi nahi dut itsas ertzeko urdina, da barruan sentitu aldapako arnaz mina. Berriz ikusi nahi dut itsas ertzeko urdina, da barruan sentitu aldapako arnaz mina. Nahi ditut pasa, gelditzea ez da, neretzat hain erreza. Zubi eta tunelak, berriz nahi ditut pasa, gelditzea ez da, neretzat hain erreza. Zerbait egin behar nuen. Bai txuf-txuf trena, zu beti ausarta izan zara. Ez, arriskutsua da. Bai, ondo aterako da. Hurrengo egunean, joan zaitezte eskola ingurura eta entzun. Neska mutilak, karta bat jaso dugu. Entzun. Neska mutil maiteok. Etorri zaitezte geltokira. Ibilaldi bat egitera, inbitatzen zaituztet. Txuf-txuf trena. Joango algara Anderez, no? Ni joango naiz. Oso ondo. Bale, ze ondo, jupi! Hui, joango era! Jupi!
Bai ederki, nere ideia martxan dago. Bihar nere azkeneko ibilaldia egingo dut. Jupi! Hurrengo egunean, ura izan zen iskanbila. Egunon! Hola! Kaixo! Poliki joango gara? Ez, txuf! Azkar! Ni patata tortilla ekarri dut. Bale, Jupi! Venga! Ilo eta eseri zaitezte. Aizuen eskamutilok prezaltzaudete. Bai, aurrera! Acelere, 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 señor conductor, que queremos llegar a las 7, a las 7, a las 7, que queremos llegar a las 7, a las 7, señor conductor. Begira hor urrutian. No? Itxasoa ikusten da. Bai! Zein polita! Aiba! Zerua uretan sartzen ari da. Ez izan txotxoloa, hori ez da sekulan gertatzen. Itxasoa da zerua ikuitzen duena. Ui, hau txorakeria! Erne egon! Tunel bat dator. Ez bildurtu, ez da ezer gertatuko. Beno! Zulo beltzonetan, sorginak eta mamuak. Zulo beltzonetan, eta armi armak. Hemen daude! Ilupean! Ez bildurtu! Ez gara Zulo beltzonetan, xagua eta armi armak. Zulo beltzonetan, sorgin gaiztoak. Hemen gaude! Ilupean! Ez bildurtu! Ez gara gaiztoak! Ez gara! Eta orain dator zaiena. Ikusten alduzue aldapa hori? Bai. Gainditu egin behar dugu. Hori errez egingo duzu, txuf-txuf! Ez bildurtu. Oraindik indartsua zara. Bai! Ez dakit. Ja. Jup! Ezin dut. Banekien hori. Azkenean aldapa irabazi egin didazu. Ez da pensatu ere! Guk lagunduko dizugu, bale? Bai! Benga lagunok, denok bera. Guazen txuf-txuf bultzatzera. Iepa! Iepa! Venga! Indarrez! Aldapa gora, aldapa bera, aldapa gora, txutxutrena. Ai, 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 aldapa gora, aldapa bera, aldapa gora, txutxutrena. Aldapa gora, aldapa bera, aldapa gora, txutxutrena. Ai, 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 aldapa gora, aldapa bera, aldapa gora, txutxutrena. Jupi! Lortu dugu! Gora txutxustrena! Gora! Txalo! Eta horrela,
txalos eta kantuz ibilaldia amaitu genuen. Pozik nengoen betirako, baina horrez da historia bukatzen. Hurrengo astean, karta bat jaso nuen. Txuf-txuf jauna. Bidaia gehiago ez duzula egin behar jakin dugunez, ideia bat proposatzen dizugu. Zergatik ez zara eskolako patiora etortzen, eta honela nahi dugunean imaginaziozko bidai bat egin dezakegu? Eskolako neska mutilak. Zein ideia ona. Joango naiz. Joango naiz. Hemen nago, txuf-txuf trena, eskolako patioan. Eta ez dakizu zeinen pozik nagoen. Goizean aurrak ni agurtu gabe ez dira eskolara sartzen. Egunon! Egunon, txutxuk jauna. Zer modu zaude? Lo asko egin alduzu? Aurran asko dugu. Gero arte! Gero arte! Eta errekreo garaian, hori da eromena. Aur guztiek trenaren barruan sartu nahi izaten dute. Txuf-txuf, gaur Italiara joango algara. Ez, gaur txinara. Bai zera, txinara, lehen ostegunean joan ginen. Gaur Ameriketara tokatzen da. Bale! Ameriketara! Gaur Ameriketara! Ziba! Klase bukatu eta gero ere, haur batzuk jolasten gelditzen ziren. Aurrera, atzera, eskubi, ezkerra, gora, gabera, esku
da horrela egunero. Nik guztiz nekatuta bukatzen nuen eguna, baina benetan pozik. Nere bizitza etzen alperri galtzen. Egun batean, bai oso ondo gogoratzen naiz. Iluna barra zen. Haur guztiak aspalditik etxera joanak ziren. Halako batean, soinu bat entzun nuen. Trena barruan. Lapurrakote. Ez txuf-txuf, ez bildurtu. Esan nuen nere baitan. Ordu bete bat pasa eta gero, berriro ere soinua. Dagoeneko gaua zen. Gau iluna. Eta soinua berriro. Zer izango ote? Halako batean, laino artean ilargi borobil bat azaldu zen. Eta eskolako patioa bat-batean argitu zen. Eta orduan, soinu hori zer zen konturatu nintzen. Hemen, trenaren barruan, aulki baten azpian, Mirari zegoen. Eskolako neska txiki eta polit bat. Lotan zegoen. Bere aurpegiak aingerutxo baten atzirudien. Zer egin? Esnatu izan banu, behar bada ikaratu egingo zitzaidan. Oso txikia zen Mirari, eta ez zuen etxeko bidea aurkituko. Badakit Mirari, bidai miragarri bat, ibilaldi magiko bat egingo dugu alkarrekin. Mirari, nerekin joan nahi alduzu amets baten bila. Bai! Oso ondo. Amets polit baten bila joango gara. Nik lagunduko dizut. Baina oso urrutira joan beharko dugu. Amets politak zeruran bizi dira. Heldu fuerte, Mirari. Bagoaz! Txuf-txuf, hor behian gure eskola, eta eskolako patioa, eta nire etxea. Ui, txeinen txikilla! Mirari, bildurra ematen badizu, itxi begiak. Bai zera, ez dit bildurrik ematen. Hemen goitik, gauzak oso txikillak eta politak ikusten dira. Laizter abiatuko gara izar multzo batetara.
Iritsi gara. Izarrak, Zer nahi duzu? amets baten bila gabiltz. Amets baten bila nabil, ipita hauen zehar. Nu zaude ametsa, esaidazu izarra. Ui, ametsak, beti berdin. Jende guztia, rollo berdinarekin ari da beti. Ametsak gurekin, izarrekin bizi direla pentsatzen du, baina oker zaudete. Bai, Bai, jauna, ipotzek gordetzen dituzte ametsak mendizuloetan. Guk, ametsik ez dugu, entzun alduzu, ez dugu, ez dugu. Ui, guazen. Gurekin azarretu dira? bai, heldu fuerte. Beruntz goaz. Ai. Begira mendi tontoroiek. Ziur aski, hor, ametsen jabeak biziko dira. Guazen. Iritsi gara. Ipotza, Zer nahi duzu? amets baten bila gabiltz. Amets baten bila nabil, ipita hauen zehar. Nu zaude ametsa, esaidazu ipotxa. Horixe baiet, amets polit bat udala, baina bat bakarrik. Eta zuei ematen badizuet, bat ere gabe geldituko naiz. Ametsa niretzat da, ulertu alduzue? Baldakizue nor duen amets pila bat, arrozak urdinak eta kolori guztitako ametsa. Nork? Laminak, zoazte. Txuf. Eta orain, itxasoraino joan behar aldugu? Ez, Mirari, itsasora ez. Laminak erreketan bizi dira. Ez txuf, laminak itxasoan bizi dira. Bira egin eta itxasoruntz joango gara. Ez, Mirari, errekaruntz. Txuf, kasu egin. Nik eramango dut makina. Mirari, utzi hori! Zuk ez dakizu tren bat eramaten. Hortik joango gara. Hemendik! Hortik, Hemendik! hortik esan dizu, Hemendik esaten, hemendik! Hemendik egon daiteke. Edo hortik, Edo hemendik. edo hortik. Begira, Mirari. Hemen dago. Bai. Horren beste tira eta birarekin, eskolako patioan erori ginen berriro. Eta han, Mirariren ama, aita, lenguzu izeba eta txakurra zeuden guztiz kezkatuta. Eskerrak!
jolasean lotan gelditu da, gisajoa. Ondal zaude maitia. Musu bat. Eta baldakizue zer izan zen Mirarik egin zuen lehenengo galdera? Amatxo, non bizi dira laminak?